Hotza.info. Gaur amabietan itxordua daukagu enpresarekin. Joan den egunean grebalarien batxarrak onartutako proposamena luzatuko zaio. Eta bueno, ba, proposamen hori, proposamen integrala da, gatazka bukatzeko. Proposamen horrek hiru zati ditu. Lehenengoa da, ba, grebaren helburua, bueltatu nahi duten langileen berronarpena. Gero, azken boladan ezarritako zigorrak kentzea, eta grebalarien kontra neurririk ezartzeko konpromesua. Gero, bigarren zatia izan litzateke, ba, enpresak langilei zor dien kopuruaren ingurukoa. Orduan, kopuru hori, ba, zati bat bertan bera geratuko litzateke, beste zati bat banatuko litzateke langile guztien artean, salbuespenak salbuespen, eta hirugarren zati bat, erdia, zorraren erdia, salaketa jarri duten langileek jasoko lukete. Eta bukatzeko hirugarren zatia da negoziazio prozesu bat bati ekiteko konpromesua enpresa eta greba batzordaren artean. Orduan, bueno, enpresaren erantzunaren arabera, gatazka bukatuko da edo gogortu eginen da. La empresa, como siempre, tiene una actitud hostil hacia todo lo que se trate de hablar de despidos y readmisiones, de despedidos y de quitar las sanciones. Pero bueno, nos hemos vuelto a emplazar para el día 4 y dará una contestación entonces. Mientras tanto, aquí la gente sigue con muchísima fuerza. Está claro que cada día que pasa de huelga, la huelga se endurecerá. Y bueno, que se lo piensen para el 4 y que contesten lo que deben.